arreta egokia emateko ulertu behar ditugu adimen gaitasun handiko ikasleak. Jonek berezitasun bikoitza dauka eta kreatiboa da. Lagun gutxi ditu, baina oso minak. Eta gorrotatzen dago irakurtzea. Ez du klasean parte hartzen askotan, eta hori bai, marrazki oso kreatiboak eta konplexoak egiten ditu. Uda Florentziara egindako bidaian, Leonardo da Vincirekin maitemindu zen, eta ordutik hona maketa harrigarriak egiten ditu. Azken aldi honetan emaitzak nahiko kaskarrak lortu ditu, eta aztertzen ari dira aia dislexia ere daukan. Baina dena den, esan diote, bere zaletasun hori, maketak egitarrena, eta bastatu behar duela, eta denbora gehiago dedikatu behar diola ikasteari. Benetan erantzun egokia alda hori. Bere indarguneak zeintzu diren argi dakigu, baita ahulesiak, eta orduan indarguneak erabili beharko genituzke ahulesi horiek konpentsatzeko. Hau da, ez du baztertu behar bere zaletasun hori. Ez, ikasteko beste estrategia batzuk garatu beharko ditu agian. Podcastak, bideotutorialak, audioliburuak barkatu, erabili alditu informazioa jasotzeko. Eta lanketa egiteko, erabili alditu antolatzaile grafikoak, edo burumapak egin, edo eskemak, edo visual thinking, eta orduan bere indargune horiek erabili, nolabait ikasteko eta aurrera egiteko ikasturtean.